Hasieratik, Nafarroko gobernuak memoriaren arloan bultzatu duen ildo estrategikoetako bat belaunaldi berriak izan dira. Azken 85 urteetan, Nafarroa astindu zuen indarkeria hori zuzenean bizi ez zuten gazteak. Eta memoriaren eskolak, programaren bidez eginda hezkuntza balio demokratikoa sustatzeko tresnatzat hartuta. Nafarroko memoriaren institutuaren eskolaren memoriarekin programa 2016an sortu zen zeharkako proiektu gisa hezkuntza munduaren eta memoriaren politika publikoen elkargune bihurtzeko helburuarekin. Belaunaldi asko hasi ziren desmemoriaren aurkako antidoto gisa aurkezten zen. Gizarte demokratiko, justu, azke, ekitatibo eta berdintasunezko eraikitzea edo indartzea bazen helburua, beharrezkoa zen besteak beste erregimen frankistaren aurka borrokatu eta horregatik errepresaliatuak izan zirenen odoitzapen berreskuratuko zuen hezkuntza programa bat diseinatzea. Amonarenean kea liburuarekin guk hasiera-hasieratik aldarrikatzen eta azpimarratzen genuena ziren oroitzapen txikiak. Iruditzen baitzaigu oroitzapen txikienen gainean eraikitzen dela memoria handiena, ez? Oroitzapen txiki horietan dago, adibidez, Amonaren amantararen sakelean entzuten genuen pezeten kriskitina. Oroitzapen txiki horietan dago, adibidez, Amonaren sukalde ekonomikari tximiniatik zerion kea. Baina oroitzapen txiki haben guztien gainean dago gu guztion memoria, alegia. Amonari bere senarra gerran hil ziotela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.